gu sindikalista izateagatik bakarrikan eta eskubide sozialdemokratikoak eskatzeagatik bakarrikan, ba, izan ginen atxilotuak, multatuak, zigortuak, zenbait kasuetan torturatuak, espetxeratuak, eta kolektibo bezala iruditzen zitzaigun garrantzitsua zela baita ere gure kexa, gure kereia aurrera eramatea, eta jake Iruñako udaletxeak pauso bat aurrea eman duen, baita ere udaletxearen gaude ados udaletxearen kereilarekin eta batiz bat gaude ados berari babesa emateko honek aurrera atera dezan. Zeren da bakarrikan joaten baldin magera badakigu papelera artean galduko direla gure kexak. Bergatikan ez daude indar sindikalak hemen gurekin. Ba, nolabait beren politika hortikan joan dalako, ere, ez? Konsenso bat aurkitu, isiltasuna borrokaren aurrean, eta bueno, gu hemen elkartu geranok, naiz eta sindikatu gehienetako kideak izan, gera jende bat gure kabuz ikusi degunak, edo guk gauzak egiten ditugu inor ari nahi sindikatu mailan, ez? Inor sindikatu siglaren azpian, baizik eta militante pertsonalak saiatu gera aurrera ateratzen. Isiltasuna egon da, ez? Baita ere egia da, azken demoraldi honetan memoriak inderrazko hartu du, pakeak inderrazko hartu du, egoera berri bat sortu da, ez? Eta, bueno, gu ere biktimak sentitzen gera, ez? Biktimak sentitzen gera, instituzio frankistarena, gobernu frankistarena, sindikato vertikalarenak, polizia eta guardia zibilen biktimak aurkitzen gera, eta guk ere denuntziatzen nahi dugu biktimak izan gerala, eta biktima bezala guk ere nahi dugu egia eta erreparazioa. Garai hartan oso gogorra. Baina, bueno, hortikan ere bakarrik ez gera bizi behar, osea, gaur ere sindikalista ona izatea iruditzen zait niko gogorra dala, ez? Eta begira, gaur ere ditugu sindikalistak espetxeratuak momentu honetan, beste batzuek goze greban, Puerta Solen Madriden, eta ehundaka kasu sindikalisteenak prozeso judizial baten zai daudenak, ez? Orduan, bueno, iritsi zan demokrazia, ba demokraziari komila jarri behar zaizkio, eta orduan eskatzen genuen askatasuna, gaur ere jarraitu behar dugu askatasunak eta eskubideak exigitzen, eta gehiago daukagun langileen egoerarekin, eta gehiago dauzkagun legearekin, eta urteak pasatu dira eta langile klasea berdin samar jarraitzen du bere eskubideetan eta bere baldintza gehienetan. Nik pertsonalki bizi zenuen egoera bat, ba nahiko larria izan zen eta garai hartan jarri nuen denuntzia bat torturaren gatik eta etxidaten kasorik egin eta bueno, espero dut orain egoera berri honetan berriro denuntzia bera aurrera eramatea. Hombre, lehen da bizi, ba onartzea, ez? Ba, egoera hau existitu zala, ez dala gure buruaren fantasia bat izan, ez? Eta aldan moduan, nik pertsonalki ez dut ezer eskatzen, baina norbaitek barkazioa eskatu behar du, norbaitek esan behar du garai hartan gauza gaizki egin zirela, ez? Eta oso ona izango litzaidake zeren da, orduan gaizki egin ziren gauza, gaur ere gauz berak gaizki egiten ari geralako. Ez? Eta batematek esaten zuen bezala, gaizkiendako gauzak ez baldin baditugu konpontzen, obligatuta gaude berriro errepikatzera. Eta nik mentzet hori da ez nukena nahi.